Azteko, komentatzea piraten mugimenduak aurten 11 urte beteko dituela, lehen urtean 10 urte hona ospandu genuen, eta pixka bat 10 urte hauei errepaso txiki bat eginez, piraten mugimendua, dakizuen bezala, jai herriko horien inguruko eztabaida bat sortzeko Donostian planteatu ziren, ez? Hasiera batean, Abadaia bezalako ekimen hori, pixka bat jarraitzen du izaten, baina errebindikazio puntu bat zeukan, eta pixka bat helburua zen, egun horretan, jai herriko horien aldarrikapen hori egitea, ez? Hasiera batean egiten zenean. Orduan, mugimendu hori, lehen urtetik, egia esan, zalantzak euskan, nola antolatu bat ginean, zer izan bat genuen, zer izan batzuen gure banderak, nola den bat genuen gauzak, ez? Eta azkenean, ez ginen oso ondo definitu ez mugimendu ez eta gine bezala, baina bai oso argi genukan hiru helbururen baitan eta hiru helbururen baitan egin duen dela, ez? Zidan, jai euskaldunak egin duen duela, jai parekideak egin egin dituela, eta jai parte hartzaileak egin egin dituela. Hasiera horretatik piratak horrela definitu ginean euskaldunak, definitu ginean parekideak eta definitu ginean parte hartzaileak. Guk aldarrikatu izan duguna beti piratak izan dira jai herrikoiak eta aplikatzen saiatu izan gara baloreak, beti izan dira jaiak euskaraz egitarena, jaiak parte hartzaileak egitarena eta jaiak parekideak egitarena. Dena euskaraz izan da eta naturala izan da. Eta zuk transmititzen zuen irudian da euskaraz funtzionatzen duen mugimendua dela. Euskararen aldarria etengabe egitea erabaki ordez, zuzenean dena euskaraz egingo duna eta guretzat normala da dena euskaraz egitea, ez? Eta orduan, azkenean 10 urteren ondoren, pixka piraten argazki orokor bat egiten saiatuko bagina, nik uste esan dezakegu, lortu dutela Donostiko piratek, Donosti mailan zerbait izatea, jendeak ezagutzen du zer dan piratena, badakite dela gauza bat jendeak parte hartzen duen, parekidea da, eta erabat normala da piratak dena euskaraz izatea, eta adibidez oso ezberdina izango zen, zitatik erabaki izan balitz, kartelak elebidun egitea, edo komunikazioa izan ziteken, guretzat gaur egun normala da euskaraz izatea, baina beste mugimendu asko ez dira hola eta, gero hor egon zen eztabaida, ez? Orduan izan daitena da, erabat euskaraz. Kuadriak ziranak, edo kuadriak direnak, orain dituko dira, edo dituko ditugu kofradiak. Dituko ditugu, eta denak elkartzen direnean, erabakitzen badugu hau dela modurik egokiena, ez? Baina bai, asmoa dela, kofradia modu batzuetan atolatzen. Eta kofradiekin ez dugu nahi, eta ez dugu uste izan bat horrela, mugimendu batek ere exigetak izan behar. Hau da, guk irudikatzen dugun kofradia bat da, 30 pertsona, dituko dira laguntzait edo pirata bihurriak bezala edo zakitze bezala, hartuko dela rol bat azken nagusian, parte hartuko duena, ekimena proposatuko dituena, eta azken nagusian lan egingo duena. Eta guri, eztabaida horren barruan, planteatzen zenean, nola eman buelta pixka bat, hogeita garren mendeko Donostia euskaldun hori, etorrita hausnarketatik moduliko horrena guretzako erabilera zala, esaten genuen fokus igual. Euskara munduan dabilen jendeak, ikusten duen bezala, bai beharra dagoela, ez? Horrelako mugimendu bat egin, euskararen alde egingo duena, eta piraten antolatu egiten. Zergatik? Guretzako jaiak eta mugimenduak aportatu dituen guztia, euskarari aportatzeko aukera baldin badago, hori izan litzateke gauza mundiala eta benetan etekin handia aterako geniola euskararen aldetik, ez? Euskaraz dakien jende asko dago, baina euskara erabiltzen duen jende gutxi dago, ez? Euskaltegietan dagoen jendea, adin bateko jendea, batzuk oso perfil kompleto dute, ez? Batzuk titulazio bat ezeratzeko doaz, eta perfil horretan erorde dute, eta dago beste jende asko, dijoa euskaltegietara, euskara horretan ikastea. Baina, horretaz gain, bihurtzen dira euskararen base indartsu batzuk, ez?
edade jakin batean euskaraz ikastearena, eta hori hizkuntza asko maitatzearena, eta hizkuntzaren alde asko egitea da, ez. Bera ikusten genuena zan, eta bera kontatzen zuena zan, beraiek kalean, komplejo batzu zituzten, ez, hitzegeteko garaien, ez, ziera lagun mintzatzen, aditzen konjugazioa, ez. Eta beraientzat, igual, zala dela oso polita, euskaltegietan dagoen jendea, piraten barruan kofradia bat antolatzea, ez. Porque esaten zuten, piraten barruan, inork ez du egingo bat nola hitz egiten dugun, inork ez du egiteko ez dakiz zer, eta egingo dugu, azte nagusi osoko mintza praktika bat, benetan, bizigo gara euskeraz, egingo dugu euskeraz, saturatu behitugu gauzak euskeraz. Piraten mugimendua erabil dezaketen, edo erabil dezakegu guztion artean, generazio berriak ere borroka ondara ekartzeko dela euskararen aldeko borrokara, eta gainera aldi berean baliatu transmititzeko ikasitako urte guzti hauetan ondoren goi eta beraiek ideia berriekin ere gauza berriak ateratzen jotekitzen pixka. Aurten hartu dugun erabakitako bat, edo hartu nahi dugun erabakitako bat izango da, igual hemendik aurrera, piratek gutxienez, bere eskumenean dauden kontuetan, bakarrik igual euskeraz hitz egiten duten enpresekin lan egin dutela, ez. Katalunia, hizkuntzaren defentsa oso radikala da, eta ez zuen ulertzen, nola Euskal Herrian gozatzuetako oso radikala ginean, eta euskararentzako ez ginen horren erradikala, eta ez duen horren defentsa sakona egiten. Beraiek, Katalunian, musika festio bat antolatzen zutenean, taldeekin etortzen ziren manaierrak katalanez ez duten hitz egiten, talde hori ez zuten kontratatzen.